Ezin joida zutzako hainbeste jente goti pasain da desitan ikusteko. Komentatzen genuen ez, joder, jendea paso egiten badu. Benetan hori pasau izatzu burutik, jenti paso itxen badau. Benetan, bere semea, berari zen dijoki bezala lamararekin, torretori ziren Irunera. Joko zara, eta hola ez, esken atokira eta ni esken atokira. Eta zuankak horrela. Etorri zen krisi aldia intzuzen ere nahi eta bero, ez? Hor, puskatuta, gelitzen zarenean, puskatuta zaude. Wikipedian, gure konfiantzazko iturrian, ikusi dugu, artista pila batekin kolaboratu duzula, baina haien artean Rosaliaren izena. Claro, kontatu gizuet, nola Rosalia goreztu zian, bere mutila zena, Bai. Anton. Zetangana. Ez que hauek ez dute abesten, hauek egiten dutena da, autotion jarri, ez duzu. Mítico, eta guri zezaten ziguten, oiukatu egiten genuen. Claro. Zein esango zenuke dela, zure agendan daukazun kontaktu jebiena. Ni Andaluzian nola ezin dudan jo, orrun Andaluziatik. Andaluzin ezizu jo? Ba hori erabate debekatu dakalako, eta orrun dauden aretoak eta horrela, pues, beldur dautelako ni joaten banaiz, ba gero ze presioa jaso duten. Baina deukoz apuntaute, Galindo Generalak negugorriak taldea salatu banaku. Bai. Egunkari xan, babesa adirazi zenduneku, musikasari batzutan, nikor alusina baina bala zedanak txistuke hasi. Alua zerbitzatzen. Babai. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Ziurkat, gatuko zaila mensaji bialtzen? Bai, itxoine, eske gozo guai dago, itxoine. Eske motozu TikTokeko hori. Klik, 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 klik. Ziurkat. Temos, vale. Osondo! Eske lanpetuta, agenda bete-beteta, Agenda bete-beteta. Zein ez berbetan egoza, Ziuri? Nire mutiarekin. Osondo. Zago misterio ondirik. Ez, que ba. Bale, zeri buruz oporretaz oiz, Ez, ba, ia esnatu den, eta... Ba, bueno, eta esan diot estankotik pasatzeko. Bale, osondo, bueno, mosutxo bat bialduko zo, mendik. Bai, musu. Bueno, aitzi, zelan zapalitxai. Ondo, ez dakit oso makillatuta nagoen, karo. Ez da igerten kamaran, Claro, baina, karo, aurrez aurre ikusten duzu kriston koloretea daukadala. Seguramente, ez? Ez, normal, baina eski gero horre kamaran palida ikusten zait. Bai, ni bai. Ez da igartzen. Ez dauket baseik, udako morenuk duretosten arte egongona holan. Gero ja negun igual... Raiutatik pasabiga. Ez, baina gero igual negun, ba, jogona... Basetxu, iuntxegu hau bat hartza. Gogoratzen dut, azten nagusian, Malenek eta biok eman genuela, ez zen autobrontzeadora, baina atera ginen etxetik, kubatik etorri berri egongo agina bezala. A ber, eske deuket iluminador bat, berez ez da brontzeadora, baina deuket iluminador bat, hartu nebala tonoik ilunenin, erabiltxotela nik, berez ez da hortako, baina nik erabiltxot morenotzeko. Eta aitzean bizio ginen, aitzen morena gengu zene. Egon papar guztixen. Urte ginen azten agusitxen emote bala Kanariasen egogarela. Total. Bai, gero hankak txuri, bueno, nik behintzat bai. Ez, zu ez. Bai, baina prakalduzik enun nitxun. Bueno, aitzi. Zelantza. Baina benetan. Aste hontan izan dut beste, podcastaz gain beste lantxo bat, badago enpresa bat bidaltzen, jartzen dela nirekin harremanetan, bikoizketa lanak egiteko izaten dira Espainiako gobernurako lokuzioak euskeraz, gero telebistan eta jartzeko. Kontua da, aspaldi egin dituela olako lokuzioak, eta nik ez nien ez da galdetu, haizuta, hau gero nun aterako da. Eta erderatik euskerara itzuli, gaizki, osea, hor badago kriston intrusismoa, ze hori egin barko luke itzultzaile bat. Zu? Bai. Kasu hortan nik itzuli nuen, gaizkiru itxezitzaia, baina eskez zegoen besterik, osea, azkenean lana da, eta bueno, bai, ezaguna itxate hau historixiko dauzen duen. Da, egin nuen lokuzioa, gero bideo baten gainean jarriko zuten, eta sin más bidali nuen, ez dakizer, perfecto, eta hilabetera edo, idatzi zidan Julen Telleriak, esaten, aizu aitziber, teleberriaren aurretik agertzen dena anuntzioko ahotsa, zuzara? Dani, ahi bala, hostia. Da ministerio abeltzaintza eta ministerioko, nekazaritza abeltzaintza eta ministerioko anuntzio bat. Bai, eta da nire ahotsa. Eta zu esaten agertzoza? Ministerioa? Ez, sentio. Ziur ere ingo duzula. Zainduko duzula. Bai. Aste honetan berriro idatzi didate, olako beste lan bat egiteko, eta kriston aukera zen lokuzio bat izan dira 9. Eta, azkenean, ez ziren €1 esan nahi dut.
Ondo. Bueno, orduan haitzu horrenga farixezo pagoko zule? Ez, gutxi pagatzen didate honengatik, askoz gehiago pagatu barko liokete, bikoiztaile bati, karo, horregatik egiten dute. Osa, neiz bikoiztailea, orduan. Ja, claro, eurek hor satitxo bat aurrezten da bela, satitxo handitxo bat. Claro, ez da txikita, pues egingo digo. Eta efectivamente, 9 lokuzioak egin dizkien, eta kasu hontan ere, Espainiako gobernua. Eta Euskadi, hau kontatu dut, hori egiten nengoen bitartean, akordau zinen, WhatsAppetik. Ontxe gogoratu na momentaz, akordau zinen, ni beti egoten nintzela inbitetan, bihar gauean, Ez que dago lokutora bat, bikoiztaile bat. Nina itzi, amendixik esatot, Nina. Super profesionala da, baina esaten da bena, estanda, bihar gauean, 9:30 ETV baten, Nina, amendixik esatot, jazta. Horretan egin dut lan aste honetan, eta listo. Besterik gabe hori, anekdota. Eta zuzen lan, Malentxo. Oso ondo. Ni lan jo tamaikan zutekon. Claudio Landarekin ondo? Claudio Landarekin! Jateko modukoa! Xat lanera! Bai, Claudio Landas oso ondo, lehenengo saiu emitidu da, honezkero suposatot gaixe emitidu dile. Bai. Eta oso ondo. Oso pozik, bai. Oin beste registro baten, egon itzen dudan informality juerga, eta oin, formality, reportaje, serio, blazer... Eta oso ondo. Blazer. With blazer. Bai, a ver, eske hemen, pentsauko ze igual ez, baina jumbina jantzitxe... Bai, Bai, oso teleberri. Claro, informatiboa, oza, ja eskote batek ez digu balio. Ez. Oza, berez informatibo. Oza, dinot, ezinaz lajun... igual hola, bez? Hori meloi bat da baita ere, egunen batean hartu behar dugu, ia nola telebista munduko... outfitak eta informalidadea lotzen dela traje batik, que luego los de traje son los peores, baina... Es que nik neupe barne debate badauket. Osa, adibidez, benetan sabizen naigune jazteu. Baina, bueno, nik adibidez atal batzutan jantzi zeitzuaz, bastakito, geta maikan jantzineban soineku, eta bardin beste baten, adibidez gaur, nahiko basic, eta listo. Baina, eske nire debati dauk esatot, erropik noraino duke importantzixi. Adibidez, benetan sabizen, nitzako, importantzia estetiku maksimo. Bai. Hemen behintzet, dinot, entrevistak bardin hartzoitxoaz oso serixo danak. Ez, lentejuelak inoielako ez dut txarra hartzen. Edo ez dut barre geixaitzen. Ja. Hombre, a ber, egia da, teleberri bat aurkeztea, lentejuales ezko soineko batekin, nik ere ez dut ikusten. Neu ez dut ikusten, ez. Baina egia da, arropa lotuta dagoela, gauza askorekin, informaltasuna, horrere sartzen da informazioaren sinesgarritasuna eta movida asko. Baina, bueno, guk ere hemen nahi badugu pezoi bat erakutsi dezakegu, gero Janek jarriko dio pixel bat, hori ikusteko beto ezerrez ikusi. Ai, ama, eta hori ordulari xoi ondo da? Zezke ja maitxuako denpori. Bai. Bueno, listo. Da hoian edino, ja pasau garela pilo bat. Bueno, betikoa esango dugu, behartzen gaituzte esatera. Entzulei, eskerrik asko gu ikusi eta entzuteagatik. Broma da, txika. Eskeri flipetan ona. Kari, vale. Bueno. A ver, cariño. Bai, behartzen gaituzte esatera. Bueno. Eskerrik asko YouTubeen ikusten gaituzuelako, dagoeneko bisita polit batzuk izaten ari gara. Suskribatu, like eman, ez daki zer, eta gogoratu Spotify eta ITV podcasten ere bagaudela, eta Gazte Irratian lauetatik aurrera. Baita ere, oza, Gazte Irratia, YouTube, ITV podcast, Spotify, bakotxak nahi zuen lekun entzune da ikusi. Benetan zaiz por el culo. Bai, baina, oin ez bakarrik ikusi, entzun behinen bida. Sekotxin nahi bez, distraimento nada. Bueno, total, da eskerrik asko. Aitzi, entzularen galdera, entzungo dugu, ikusiko dugu, aste honetan, nork bidali digun, entzule batek bidali digu. Nire lankide batek bidali digu. Esan nahi baduzu. Bai, esango dut. Nire lankide batek. Diego. Itxoin, eta ya que estamos, bide batez entzulei esan, zuen galderak bidali. Benetan zabiz, abildua@gmail.com gmailera, nahi baduzue bakarrik, nahi baduzue lagunekin, nahi baduzue amonarekin, nahi baduzue txakurrarekin. Galdera generiko eta originalak. Edozein gonbidatu Natalin sartuko guz, oza, ez da izango gonbidatu batentzako tokau eta berantzako enbidala, galdera generiko bat, edozein entzako izan aldana, eta originala. Bueno, badakizu ez estilotako galderak izeten din. Adibidez, adozue gaurko galdera irabili inspirazio. Horizontalean, vertikalean, nahi duzuena. Eta honekin eta bizkotxo batekin, goaz... Oian egin horizontalin hobeto dala. Horizontalin. Honekin eta bizkotxo batekin, goaz, atalontako entzularen galdera, entzutera.
Munduko edozein pertsona aukeratu izango bazenu, gaur eguneko historikoa, famatua ez ezaguna, nor gonbidatuko zenuke afari batera? Ai, Diego, eskerrik asko, mosutxu bat, Elgoibarra. Cuando digo, nola da? Nola da? Akorda bere izte, zesentzen pertsona bati. Cuando tú vas, yo vengo. Pues vengo hori, esan digo. Pues vengo hori. Claro, nori bestela. Es que Gari pensan eban igual ez izale esan. Bai. Bueno, listo. Opa, vengo, makina, opa jartzen. Vengo ere gonbidatuko dugu. Bai. Bueno, Diego, eskerrik asko, gero erantzungo dau, gonbidatuk, Fermin Muguruzak. Ezagot, bai, se llama Irangakari. Fermin Muguruzak, entzularen galdera, eta oina itzi gure parte favoritu. Ekiturarekin jarraituko dugu. Dale. Oraindik ere ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan eta zu oraindik gehiago atrapatzeko kontzertu bira iragarri du. 40 urte kaina ematen ikusi eta entzun dugu, gaur egungo edozein gazteek esango lukeen bezala, dando kaina ez, sirviendo koño. Aldarrikapen ugari eta urruneko beste herri kultura batzuk euskal estenaratu ditu. Artista, musikaria, zinemagilea eta produktorea euskal rock erradikaleko aintzindaria, Kriston Makina. Kortatu, negu gorriak eta bakarka ere ibilbide luzea. Ez da aintzarra ere ez, Oraindik horti dabil sarri eta asko kontrakoa nahi badute ere, guk ikusi eta entzun nahi dugu oraindik. Guk bai, berari ahotsa emango diogu, bera delako gure jangoikoa eta lege zarra. Fermin Muguruza Ugarte! Ongitorri. Ai, ama Fermin, segule neuke pentsauko esango nebanik, ongitorri Fermin Muguruza. Ja, bastante fuerte da guretzat hau, Bai. Ba, mentxe nago posposi gainera. Bai. Beraz, eskerrik asko gonbidatzegatik. Ze gainera ezaguten elkarrezketa askota, ez? Edo, bueno, hori zaskue. Ba, egiten duana izaten da tarteak bilatu. Eta horren zenbat hilabetetan ez dute zer egiten, eta horre esaten dut deusez, eta gero hartzen dut, niruneak ez, baina bai sensazio izaten duela batzutan, nazten manaiz, eskatzen dizkidaten elkarrizketa guztiak egiten, puto kaos. Listo. Bai, erantzuteko makinaren sensazioa do sindrome bat, ez? Eta benetan sufritzen dudala. Eta gero gainera, daukat obsesio bat, azken bola hontan, edo azken urte hauetan, denborarekin, ez? Bai. Horren pentsatzen dut, baina, nire bizitzaren zenbat denbora pasatu behar dudan elkarrizketak egiten, ez? Ja. Orduan, bai, adibidez, hilabete hau, izango dela oso intensoa elkarrizketan inguruan, gainera, eskatzen dizkiate baita ere solasaldia edo hitzaldi askotan parte hartzea, egokitzen dituan elkarrizketak horiek egingo ditut. Vale. Baina zaroa izan behar da, zentratzeko unoko unean ja gira egiteko. Claro, eske hau da tokatzen dena, claro. Iragartzen duzunean, 40 urteren ostean, bira bat egin behar duzula. Osea, es lo que toca. Justo, Bilboko bi kontzertu hori dena saldu genituenean, nik segituan esan nuen, jada jartzen gara estudiatzen, ea zer egin dezakegun datorren urtean. Eta horren 2 hilabete izan genituen, azteko prestatzen, baita musikarien disponibilitatea, eta dena, eta gero, erazeukera zuden, mundu osoko bira bat aurkezteko, gehi, hemen Euskal Herrian zerbait oso handia, jende asko benetan, azerre segolako. Ez ulako sarrerak lortu, jende asko kanpotika, ni ez du lortu, ni horre hon nahi nuen, eta ia esan da, ezin izan genuen, ez da ospatu, batean 2 miribinak genuzkala beteta. Que jarto, bai. Osa, gaizki, segulako estresarekin bukatu genuen, eta presiopean, esan genuen, ostras, sekulakoa da hau, baina guazen antolatzera, ze bai datorren urterako, eta 2 hilabete barru, nina nuen uda baino lehenago ja, iragarri dena. Horrelea pizka, lasai, ez da, bira. Hau dena eta gainera jartzea, dena salgai aldi berean, eta hola, ez zeuen soldautaren presio hori, edo estres hori, baita ere, egituko nahi zarrera bai, ez behira. Hartu ditugu gizton tokia handia, bai Parisen, bai Barcelonan, bai Madrilen, eta baita ere, Euskal Herrian, Donosti imaginazu futbol zelai bat, ez? Orduan, Euskal Herria, Espainian ere bai, eta nazioartean. Nazioartean adibidez, zeleku. Osa, un Colombia de repente, un zeleku dira, Paris esan duzu, baina... Bai, gertatzen dena da, ni hasieratik ja, bai kortaturekin, genukan irten bidea berehala, ez dago frantsesera, ez? Guretzako naturala da, ateratzea batez ere, parraldea, jakina, hor dako alako subida guruzatu, eta gero, Bordale, Toulouse, Paris, eta justo koinziditu zuen gainera hor izan duzela, ez dago frantsesan, baita ere rock alternatibo, ditu izan zitzaionaren leherketa. Horren beraiekin hasi ginen harremanatzen, eta horren Beguienoak, Ludion Katzgemenguit, horiekin kriston kontzertu pia egin dituen, eta gainera gure diskoak kaleratu ziren ez dago frantsesean. Orduan, gero baitare Inglaterran, hango disketxe batek kaleratu zuen, kortaturen horrelako bilduma bat, ez? Kantu guztiekin, horrelako LP bat,
Eta orduan, Europa osoan, asko mugitu ginen. Orduan, estadu frantzesa, estadu espainola, duari gabe estadu espainola, asko jende gehiago, baina estadu frantzesan baita ere, orduan 4 kontzertu emango ditugu, bai Parisen. Ostras, 4 badira, Bordale, Toulouse eta Marsella, eta lo estado espainolean, iragarritu gunean dilela, hasieran iragarri genituenak izen ziren, Madrilen Within bat, gero Barcelona, Palau San Jordi. Que handixenetan. Bai, gero... Fermin dinot zuri, ze sortzotzu, presiño idazutzako hainbeste jente goti pasain da desitan ikusteko, eta zure musikiaz gozatzen, o... Ze sentitzo zuzuk? Begira, kontatu gizuet, nik egin nuen elkarrizketa bat justo abenduan nengoen lehertuta, eman dugulako 10 urtez animaziozko 2 pelikulak egiten gero bidazoa 2018-2023, orrun kateatzen joan gara proiektuak eta orrun iazko abenduan geunden lehertuta. Nekatuta. Bai, txekua esaten dena. Orrun egin nuen elkarrizketa bat zorrotze da bidaren txat. Bai, zorrotz. Eta orrun gira esan da oso gustora baita ere, zuekin nagoen bezala, eta orrun ordu bat baita ere. Eta orrun amaieran, galdeziziaten eta orain zer zen, hartu garu tatxeden bat, baina, joder, justo atorren urtean, aurten, beteko dira 40 urtean ieskenatu nagoela, eta esan da, gustatu litzaidak egitea, horako ospakizun bat, non 40 urteko, ibilbide osoko repertorio bat lantzen dudan, eskenatoki batean egola, ez? Torun, elkarrizketatzaileak, joder, ze ondo hori izateke, pikain eta hori, ez? Baina jo zuten edan elkarrizketa, nizatuen, igual jendeak ez du entzuno, baina igual 1000 entzun aldi zuzkan, eta bakarrik komentario bat zauen, ez? Ze ondo ongo izateke olako kontzertu bat, ez? Eta ni, joder. Joder, lo que nos faltaba. Ai, ama. Lo que nos faltaba. Eta benetan, segurako inseguridadea. Horren bakar, 11 urte baita ere, pasatuta gero azkeneko bira mundialetik, gero bai egin nuela New Orleanseko ekin proiektu bat, zarronek harri nituen, eta 5 kontzertu eman nituen ez, baina duela ja 8 urte ere, bai, 2006an. Eta horren, etxean, bikoteki data biok komentatzen genuen ez, joder, jendea paso egiten badu, esan behar dizuet oso erreza delako, baina benetan hori pasau izatzu burutik, jendi paso itxen badau. Hainbeste humiltasun ez dizuzu izan. Kontatu gizuet, behira, hemen funtzionatzen duena dola izaten da, joder, talde bat bueltatzen denean, ez? Lehengo taldea, eta horregatik adioz hemen, segulako rakazta izan dute, apoia rekosek. Bai. Eltzainak, bam! Baina gero, nik hori nuen egin nahi. Hori hori esaten ziaten, eta hori proposatu ziaten gainera, eta promotora haundiak, etorri ziren ere gana, hauek bezala, proposatzen, osatuko bazen hortatu, ez da gizer, eta hori, ja, duela, zenbait urte, ino banaia, hil baino lehenago eta guzti, eta ez da pentsatu ere, nik esaten ni, zabait egitekotan egingo nuke, nire bilbidosoko traiektoria, ez nire bizitzako atal bat. Eta hori, orain ere bai, esan nuen, ez ni 40 urteko ibilbidea. Batzuk, ez hori kontatu izan dut, Merina Griseko Merino bere esaten zian, bere alkin nahi zelako bisualak lantzen, eta hori egin genuen baita ere iragertzeko, justo lako labur metraitxo. Aitzi Bergarmendia, Jofe, Itziarri Danak agertzen dion, afari moduko bat, o Baskarioz. Hola pizka kafe hartzen da, dena jakina dena fikzionatua zegoen, baina hori Merinoekin prestatu genuen, eta bera zegoen, Fermin, baina miribia bat edo, bi edo, hiru, ez da gizera zegoen, baina beste zen bai jende, eta jende oso gertu bat hola, eske ben, iragarriko bazenu, tartea, edo bestea dola, baina gero, igual hau, euskalo. Zer iso, nire musikariak eta guzti, nire aizeak hori beti azkeneko 25 urtetan jodutena nirekin, eski horrein ez dakigu, claro, badakigu zenbait alde, hori betetzen dutela, baina euskalo zeretatzen den. Eta hori, inseguridade izugarria, eta gainera nik ez nuen iragarri nahi, ustai arte, nik ez da, ustaian iragarriko dugu, gainera kostatu zizadela pilo bat animatzea egitera, hori betare esan behar dizuet, prozesu bat luzea izan dela, ninen torrelako momentu oso delikatu batetik ganez. Anaia hil, gero pandemia etorri zen, gero horren ondorioz ni pareatu bere izan dituen gainera beste arazo asko baitare, eta gero hori gainera ondorioz baitare fizikora baitare joan direnak, eta horma prozesu bat izan da, ez? Zan ikustatu zizaidan, eskenatu gira iotzera. Zan ere semea, berari zen dijoki bezala Lamalarekin, etorri ziren, Irunera, iturri ziren, ez? Jotzera, Irungo jaietan. Osea, zure alaba edo zure semea? Semea, Mala Rodríguezekin, osea, bera DJ-a da? Bai. Ez nekien, bale. Horre, Barcelonan bizi da, eta zenbait musikarekin, eta hori DJ sesioak egiten ditu baita ere. Eta Irunera etorri ziren.
Etorri ziren Irunera, San Martxeletan jotzera. Ai, bala, letxe. Eta orduan, orduan, klaro, 2022an izan zen, ja pandemia guzti, eta gero, eta horrela, ez? Eta orduan bajende guztia, ninola ninoen baita ere beraikin, kimandaki, eta hola, Karo, egia da. Karo, Amala Rodríguez. Eta orduan, joko zara, eta hola, ez? Ez que natokira, eta ni, ez que natokira. Eta zuankak horrela. Baina benetan, inoz hori. Eta ni izan izea, lehoi asmatiko, baina lehoi bat, izan izela, ez que natokira, nire etxea izan dela beti... Eta estos leuki bez lotzai, usan dinot. Bueno, hori da guk ikusten duguna, baina igual zu barrutik zaude... Nik ikusioten azu estenarixo gainin, ez bakarrik handetan ja, barpeixo botaten gauzei da gauzak esaten bebai, ez doti gerri inungo, kikildute gozarenik behintzat ez doti gerri. Ba, hori zen, etorri zen krisi aldia intzuzen ere nahi eta bero, ez? Hor puskatuta, gelitzen zarenean, puskatuta zaude. Ja. Eta horrek eragiten dizu, batean, lehenu egiten zenituen gezen bai gauza, gero ez duzula, ezin duzula egin. Ja, claro. Eta horren auzoan adibidez, jende pilo bat, Fermin, ioko zara ez dakiz ere, eta ni, ez, ba. Eta horren, etorri ziren etxera, la mala, semea, eta etorri ziren, inegoren semea laba gire, bai. Aizu, baina... Etorriko, ioko zara, ez dakiz, etorun hor, esan nuen, orduan, io ber naiz. Pues igo barko naiz, karo, que remedio. Baina, ez dakizu eze esforzu egin bari esan nuen. Eta jo nintzenean, hori esan nuen, bapatean, sentitu nuen beriz ere, indar hori, eta gainera, auzo guztia zuen jentez beteta. Eta hori nolabait esan nuen, auzoak hemen ematen dit indar hori baita. Baina, prestatzea kontertzu oso bat, orain 2 ordu iaterdi egon garela horrela, pues, esaten nuen, ostras, horretarako prestatu behar nahi oso ondo, bai fizikoki, mentalki, eta mentalki. Batez ere hori, ez, ateratzeko. Eta horren, inseguriade izugarriak, gero adiez horrekin, ez, baterako gara, iragarriko dugu kontzertu bat, eta... Ez badagu betetzen, ez bat horre espero dugun jendea, edo, claro. Eta horregatik adiez, kontatu izan dut, ez, ni nengoela, hori ez, maukako jendea direla arrasateko, ni izolako antolatu nahi promotora handi batekin, nire nuen autogestioarekin sinisten dutenekin lan egin, beti bezala, eta horren, hori maukako jendearekin harreman handia daukat, eta horren, barebaik esan zidaten, animatzen bazara, animatu beharko zara, ez dakiz ere, eta animatzen bazara guko antolatuko genuke, bentsa kontzertu bat, ari gehiago, niakok, ez botazien batean, ni hiltzen zaren ez dut antolatuko menaldiko kontzertu bat. Nire dut orain, konfiantza hondiko da, olako botatzeko. Eta orduan, joan nintzen, esan, igual animatzen ez datorren urtean, eta ero beriz ere urtarrirean, idatzi nien, krisialdi pizkati txiki bat izan nuen, eta nien, sentitzen dut, baina ez nago prest. Benetan, Aurtengo urtarrilean. Pentsau zendun, eta barriro damutu izinen. Bai, beriz ere esan nuen, atzera, joan nintzen. Eta otsaian, joan nintzen ikustera untzaren kontzertua, hor Miribilan. Ez nuen ezagutzen Miribila, toron joan nintzen, eta hor beteta zegoen, baina ni joan nintzen goizean, ikustera nolakoa zen lokal, eta gurtzera hau, baita ere, nire ekin egon nintzenako Mexikon. Zuneaz? Untzakoekin. Untzarekin, egon nintzen bereekin, asunto da ni banindola aurkestera olak izbeltza bia inoa, justu anai direta gero, eta zeuden handik gara, esan, nik egingo dut, hemengo talde batekin, egingo diogu, manaldi bat egingo dugu gori, Monterreiko talde bat kabrito budurekin, eta horren nahi bauzu josuek ere bai telonero bezala, eta han egon ziren, eta... Ze ondo! Kiston erantzuna foro Alizian, egon ziren. Ton harreman handia egin genuen, eta joan nintzen ikustera, eta baina erzen Alaitz eta Maider, Solano ere bai zegoen, tremenda jauriakoak, izan zen kontzertu bat itzela, eta ikusi nuenean, gustatu izatean izugarria, ikusi nuelako ze vertikalia daukaten garitare garadek, esan nuen, ostras, hau da onda bombonera Argentina, dela jende guztia dakazula gainean. Eta gero... Horrekin presinoi behinen bidau, dinot. Jakik hildute bazengo zen, ikusi hori. Baina, jo ez zait oso beroa, oso toki beroa zela. Eta ero gainera, nola aulkiek daukaten kolorez berdinak, naiz eta ez bete, ematen du oso egon zaitezkela. Ni horrela pentsatzen ere. Ai ama, eske Fermin ezinik ezin jozta gero behitxu, Nik alderatxo bat daukat. Eta hori eta gero esan nien, zebete egiten badut, hemen izango da. Eta hortik aurrera, jatorrik ziren bapatean, berri ziren nire kontrako eraso guztiak, muralaren kontra, miral bat egiteatik balentza, itxiaritu inatera zela besten sarri-sarri eta beren kontra berri zere. Eta atletik egitea bazizuenean justo baitare, hori kopa eta baitare bila libre eta hori gatera zela bere trotzarangarekin abesten, bere egin kontra ere baita justo. Egia da. Bai. Horraz bigarren partinen, oza dinot, horri buruz bigarren partinen gau berba, zentzura episodixo asko ukizuz. Bordelen giundan eta esan nuen. Kontzertu bat eman behar dut, erantzun marzialakoa behi gainera, nola, nire kontzertu batekin, eta ere behar dut, nire urte betean zeren egunean. Toma. Eta hau izan zuten, venga, pres gaude, eta orduan, apiriaren hogeian, zonen 71,
eta segi aurrera. Kontzertu bat egin dut. Ai ama. Dilo, es que sirviendo coño, Fermín, sirviendo coño. Bai, es que egixe da. Abenduaren 20an egingo dugu, ostirala, abenduaren 21 delako Santo Tomas, eta nire dut txistorra jaten egon. Itzela. Moskuko gauzoan. No es listo ni nada. Hori pentsaba izen duen edo lan urtezan. Hori pentsate da. Gero 21 egin bari izan genuen beste kontzertu bat. Horun ez nezegon bort. Bueno. Egin bari izan genuen, izan zelako ero, pues, gertatu dena, ez? Masako erantzuna, masako ez, izugarrizko erantzuna, benetan zoragarria. Baina presiopean ere bai, ez ginulako tiketera batekin, esen ondo funtzionatu, normalan beti kolapsatu egiten direlako gau gesota, baina hau izan zen papiskatu desastrosoa, eta... Baina hori ez dago zure esku, hori pasatzen diren gauzak dira, ez? Baina, sufritzen duzu. Claro, hombre. Eta gainera kiston lagun pila ditugu, eta jazen dizute, eski ezin dut, blokeatu. Eta jizka gaio. Zain, inor gaitxi sufritza zule. Bueno, zure gainean, etortzen da dena. Eta horretik egin genuen bigarrena baitara, bere da saldu zen, eta izan nuen, datorren urtean, proposatuko zerbait, lehen bailen, eta hori izan zen, ekainaren 20an, justo kortaturen 40 urte muga betetzen zuenean, maketak galeratu genuela. Hori da. Egun horretan iragarri nuen ja, gira mundial. Bueno, jarraitzuko onke berbetan, baina bigaren partin jarraitzu bigu, oingo izlako arrosalire. Hori da. Arrosali, gastroenteritiza baino kerragoa den robota. Fermín. Harrapatu zaitugu. Bueno, hori da serie batengatik, ikusi duela oso gutxi kriston seria. Zein da. Da Bad Boys and Fairies. Zer inguruan? Eta orduan badira, bueno, bi homosexual, orduan adoptatu behar dutena seme bat, abandonatuak izan direna, Londresen, eta orduan adoptatu behar dutena, justo, hori ez, momentu batean egiten die. Bale, orduan amendik horrein gau. Hemendik horrein, da, Bai, eta mesedez adoptatu umeak, eta ez erosi, hori podemos decirlo. Bai, bueno, gainera, eske hemen planteamtzen dutena gainera, oso interesgarri da zuzen ere, delako hori ez, arazoak izan dituzten bikoteak, abandonatu, hartu behar izan dituztenak, seme alabak eta hola, orduan hori zenbait jende, joaten dena gero horiek adoptatzera. Bueno, serie ikaragarria. Serie ikaragarria. Ikusi barko da. Oso ondo. Ikaragarria baitere, arrosali. Como la sila. Eta Ferminek ez da bezautzen, arrosalia gure kolaboratzaile inteligentzia artifizialeku, zeda robot bat. Eta arrosali etorriko da gaur, Fermin, zuri, ekarta sare sozialetako bai bat. Arrosalik ezekien euskeraz, podcastarekin hasi ginenean, eta kontratatu genuen modu honetan euskeraz egiten hasteko. Eta orain ondarrutarrez egiten dut. Oin, perfecto. Bueno, danetarik eitzen dago. Ela hostia. Ia gaur zen. Eta esango diogu, baita ere, arrosalik ekartzen du sare sozialetako gai bat. En plan, gai bat ekarri, eta guk horri buruz hausun hartu. Así que, entzun egingo dugu. Ia se diñon arrosalik. Iepa, Josepa nola zaudete azeritxoak. Ondo portatu zarete aste honetan. Joan alzarete konfesatzera parrokiara. Zuek deabruak, iuelelelele son de amores kematan. Bueno, aste honetakoa. Sarean musikarekin lotutako zera autopatu dut. Gaur egungo musika mainstreama ze pentsatzen duzu. Klitxea da esatea zuen garaiko musika asko zobea zela. Bideo zati bat ikusiko dugu. Eta ia zer dio zuen. Egurre la. Bueno, eta orduan bidetxo zati baduko ikusteko. Es un cliché decir, en mi época sí era buena la música, chicos. Su música de ahora es muy mala. Nunca digo eso. Bai, hori klitxe izugarria da, eta penagarria da, ez? Baina beti gertatzen da. Beti entzun behar izaten diogu jendeari, lehen entzuten zen musika, ez? Eta ni batzutan aserretu egiten naiz eta guzti, ez? Entzuten dizulako horren beste txorakeri, entzuten diozu nere garaiko edo belaunaldiko punk batzuei eta horrela, ez da, baina eski hauek ez dut, beste, hauek egiten dutena da, autotion jarri, ez da, eta guriz esaten ziguten, oiukatu egiten genuen, ez genuen beste. Bakotxa kritika diferentik. Beti dago, hor norbait esaten duena, baina eski egiten duzuena, ez. Eta lehen egiten zena, ez? Edo, adizu, edo reggaetona, edo trap musika, eta hori, ez? Imagina, ni hori ditzen naiz, adiez, lehenengo hip-hop old school, ez? Eskola sarreko adiez atera zenean, baina ez ez dago bateriarik. Eta nire adiez, leheno ipatu du Frantziako musika rock alternatibaaren estandaura, eta hori adidez, askotan erritmo pregrabatuak. Gu ere bai, negu horiak ekin hasi ginen, 90 hamarkadan, 90 jatera genuela lehenengo diskoa, erritmo pilo bat pregrabatuak ziren. Gero, nahaztu egiten genuen organikoa, segolako bateri jole bat, batzutan zuzenean, bateri jolea bakarrik zik joan ez, baina kantu pila bat grabatuta erritmoko kutsarekin.
Horrela, hori indikan samplerrak, ez zilako horren beste erabiltzen, ez? Horo niri penagarria, niri ditzen ez, basegola horrelako influencer, ez dakit posibilizaren deitu horrela, tipo bat horrela ingelesez amerikano zen, ez dakit, baina gaztelan ez ikazu zeuela, eta horren babeti kontatzen zen ze gauzak deskubritzen zituen, musikaren ninguna, eta hola, eta eman ziotena gero berari Ciudadano ejemplar, ez dakit zer. No tengo ni idea. Ez dakit, aztu egin zaitzen, baina hori berak esan zuen, ez que nire nahi dudana da, esatea, gazteek zergatik gustatzen zaien reggaetona, ez? Eta ni pentsatunen, bira, erantzun hau zerreza dakazu, bakizu zergatik ez gustatzen? Zuri, zebek gustatzen zaie, zuri ez zaizulako gustatzen. Dilo. Aizu zen ere. Claro. Eta orduan hori adibidez baita ere, ez? Ni beti ikusi izan dut, eta hain zuzen ere, sekulako sortea izan dut, jarraitu dalako, beranodiz ikusten, beranodi bakoitza baita ere igual, zer sentitu duen propio bezala, ez? Bere musika. Eta hori txalotu izan dut beti. Aizken finean bestela, hori nostalgian erotzen zara, gero ezagutu du baita ere talde asko, zeiatu direnak duela zenbait urte egiten zena, hori bai zelako autentikoa, doni bizina izan nuen garaiura, asko mitifikatu zen 80. hamarkada hemen, ez? Naiz eta gero kriston, desastreak egon ziren baita ere, baina asko mitifikatu zen, eta hori ez dago adiez, 80. hamarkada ordea, leherketea esan zen batez ere euskal musikaren inguruan, eh? Hor nigu esan osenki disketxearekin atera ginen, eta hortu ditzak ezu ja, nola estilo guztia posibilidiren garatu baita ere euskaraz. Eta, baina biti dago hori, ez? Zenbait jende, belaunaldi, leheno egiten zena, hobeagoa zen, ez? Gertatzen dena da, zure oroitzapenak, zure zera guztiak horrekin daude lotuta, eta zuri eragiten dizuna benetan hori, ez? Zirrara bat, da, garai hartan igual entzun zenuena, eta gero baita ere erretiratu egin zarelako. Jarraitzen baduzu ni hori zen ez, iaz joan nintzela bera, ez? Berara ikustera kontzertu bat, zola Descontrol, eta zoden Olaia Intziarte. Eta topatu ginen, justo hori ez, Joseba Tapia eta biok. Eta hori Joseba Tapia eta biok disfrutatzen, una, belaroldi berri bat datorrela, eta hola, eta gainera berriz ere, Olaia Intziarte egin zuen kolaborazioa Joferekin, eta beira, zati honetan Jofe gabesten du, eta disparatzen zuen bere hautsa eta bere hautsaren gainera besten zuen Olaiak, eta Joseba Tapia eta biok gara, hori, justu disfrutatzen dugun horietakoak ikusten dugunean, batean euskal estena berritu egiten dela. Claro, eta pio bat berritxu da, baina justo lehen esasunin musikiana da euskeraz be genero diferentik eta hori dana, nire galderia, zupentzu duzu musika generuk estereotipautu dugu esla, edo genero bako txai sartzeakola, igual... adibidez punk rocka da, borroka, Euskal Herriko borroka. Reggaetoia da... igual... letra sakonak entzuten ez duen jendea. Nik pentsat igual, reggaetoia geisha lotzen dala, ez dukezu gusto musikalik, edo... Zer pentsa duzu? Badaz estereotipo? Hor badira estereotipa jakina, ez? Baina guztiatu behar duena da estereotipo horiekin apurtzen. Hemen bazegoen adibidez estereotipa bat, punka egiten bazenun, hori zen borroka, eta egiten bazenun pop adibidez, hori zela ja, hori ez, onartu egiten zenuela, estatusa edo lako zerbait. Eta gero ordea, behiratzen genuen, Londresen, Inglaterran, segretatzen ere izen, eta justo talde poperoak ziren radikalenak. Eta horako Smiths abesten Thatcherren kontra, edo horako talde pillo bat, hori ez, zukatela letrak, joder, hori bai zirela, hori esan nahi izugarria eta oso radikalak. Orduan batzutan ez da hori dago, ez? Radikala zer da baita ere. Orduan estilos aldatzea, edo ez. Eta gero badira moduak baita ere gauzak esateko, ez? Belauladi bakoitzak bilatu behar du bere zera ere bai, bere era ere bai, gauzak adirazteko gizarteren kontra, baldin mazako gizarte antolamendu honen kontra. Eta orduan ez da izan behar momentu batean erabat esplizitua. Izan daiteke bestera batean. Guak hip-hopari guztitze egiten badugu, hip-hoparen hasieran, eskola zaharrean, urzagoen Public Enemy, eta Beastie Boys, baina bolako KRS-One, eta olako taldeak oso esplizikoak zinera, baina gero torri zen adidez Kendrick Lamar, eta batean abesten zuen ez, Everything is gonna be alright. Eta hori, ikusten baduzu, Black Lives Mattereko olako manifestazioetan, poliziei abesten zietela, jaizien abesten Fight the Power, abesten zieten Kendrick Lamarrek abestutako hori, ez? Lasai, dena joango dela ondo, abesten zieten, eta hori, nirezago talka kultural hori, eta baita ere diskurso aldetikan, edo narratiba aldetikan, ikaragarri interesgarri eruditu zitzaidan. Horren bakoitzak batean hori ez, segun eta sesaldiarekin bilatzen du modu bat ere bai, konfrontazio bat eragiteko ere bai,
zeraren kontra, ez? Gizarte edo estatuso zera ez, ekonomia merkatuaren kontra, dola. Eta nik, detai bat esan barizuen, nik ikusten nuen adibidez jendea hemen oldartzen ari zela autotunaren kontra, ez? Niri bat baser gustatzen zia dela kupia, eta gustatzen zait pilo bat. Eta hori esan nuen, hori nirengo dugu korrikaren kantua, eta lehenengo hau zentzungo duzena da, autotune. Dale. Egixe. Eta hori klikan, kriston burrumba. Eta horbe kritikak jaso zen du esan. Bueno, zuia kritiketa hoitzuten goza, baina horbe, hor musikalki izizin kritikak, ez? Bai. Eta zuri pertsonalki izatu esan? Bai, asunto da, zoituta prestatu behar dugu gure armadura, ondo prestatu behar dugu personaje publiko garen. Hombre, leku guztitatik eman aldizute. Zuek ere bai orain personaje publikoa biakatu zarete. Egu estrella gara, estrella garete, jode. Kaletik autografoa. Estrella Galicia. Bai, guke, imagina esazu, ze punturaino adibidez, eta hori estereotipo horrekin baita lotuta dauela, zenbait jende, zenbait eskoletatik, esan zutera, baina nola, karo, bigero, aikak beti landu egiten duelako korrikaren kantua, eskoletan, eta haumek egiten dute koreografia bat, eta nola jarriko diegun kantu hau. Bueno, aikak hori? Arekari esaten, kantu honekin gu ari bagara, promozionatzen baita ere drogak. Che drog, que drog. Imaginas, claro. Es que beitxos lako estereotipautu dugu generu. Okerrak dira, kor. Horregatik esan duzu, baina nola posible hori baldin bada gainera esen trap, ez? Baina entruz gutera trap, baina esen trapa, ez que desazera... Bueno, baina apurtza egiz, dancehall, erritmoa, hip-hopa, eta gero... nasketa bat egin nuen, beti bezala. Ez que izan bat, birulau, bosei, hortik urte egin. Eta ya de repente... Claro, ordea, gero, beste aldean, jende pila bat, etortzen zaizu, ze ona berriz ere zebai berritu duzula, baina orain adibidez, era batean nagusitu da, hori, eta normalizatu egin da. Hori musiki, Merina Gris, Mirua, ez dakit, okurritzatez batzuk hor, de repente, hildo antzerako tide bezala. Autotunea erabilita ere kriston barrak bota ditzakezu, eta kristonak bota, eta desobedientzia, eta, ostia, a ber... 2018an izan zen hau. Justo ya, garo, 2018an kaleratu genuen, eta hor ezin horren bezetalde, baina ja jende guztiak entzuten zuen musika hori, zen. Eta ni pizka detari hori jaso dut, hain zuzen ere, eta oso guapo izan zen historia hau, justo nire seme horrekin zebiledako, ez? Eta musika guztia entzuten zuen, eta hor Jun Bifek egiten zuena, Travis Scott, eta hori denak egiten zutena, berak hori entzuten zuen, eta izan zen lehenengo musika gainera, niri pizkat arrotza egin zitaiena, bestela momentu hori arte dena zen ikaragre, baina batean, konturatu nintzen, nire semeak entzuten musika bat berari guztaren zain. ¿Qué estamos haciendo mal? Eta hori nire esatu zitaidan, eta hori izan zen, hori dator bozan zizo zen ere, zetan gara ezagutu nuen egunean, bera, nire Rosaliak aurkeztu zidan. Ai, ontaz ditzekin behar dugu. Bai, zapuntotu dugu gainera ze kanta dugu zuen. Vale, Wikipedian, gure konfiantzazko iturrian, ikusi dugu, hainbat, artista pila batekin kolaboratu duzula, baina haien artean Rosaliaren izena leitu dugu. Eta zehazki Katalinen Gran Bia. Gero kontatu izuet historia, baina kontatu izuet nola Rosalia goreztu zidan, bere mutila zena, Anton. Zetangana. Baina berak esan zidan Anton. Anton Pirulelo. Antonito, ai. Eta ni Anton, hau, den katagarak egin zuen kontzertu bat, eta hori Iruñar, eta hori, Fermi behar dugu, non baitera joan zebai jatea, eta eman nituen katagarrakera, eta garaketan prestatu zizkiguten hor patata tortilla batzu, ez da gizar, eta hori basan zia, bai, hau da, nire muti Anton, baina bera eta ere musikari da, bai, baina bere izen artistikoa da Zetangana, eta hori niri atera zizetan batean segituan, ostia, nire semeari pio guztaren zaio, eta konturatu nintzen, hori da, nire bizitzan beti esaten, hori ezin izango duzu inoiz esan, eta atera zitzen. Ai, ama. Bueno, baina... Ez guapo da, baina ni monta... Baina gintzen ez nizkiatu superatxona desala. Que ba. Bueno, a ver. Lagundu, meset. Bai, tipoari ilusio egingo zion, no? Ilusio, garo, behintzat, ezagutzen zuela, garo. Segara jortan esan ezagunea. Baina ematen zuen, garo, nik ere behin zuten nuela, eta niri ezaitzen gustatzen, tio. Osa, ez deiten zuen, pizkat, hori da bulta pilo bat, baletzen dizkidolako ere burua. Igual, lotxa gehiago emango zion zure semeari. Ez da en plan de, aita, isildu. Bera, esko jona zen, ja zeukan, ja, mesortzi urte, eta horren baina zegoen, nire itari jarri nion Zetangana. Zetangana, karo, leheno baitare, krema eta hola egiten zuenean. Hori da, krema zen lehen, bai. Orduan, hori izan zen oso kuriosoa horregatik, ez, baina ni hori da entzuten nuen autotune, eta bitzen zidan, beste rekurso bat. Beste rekurso bezala, oiua den bezala, edo sortuko diren beste auskaro zen bat, rekurso sortuko diren bezala. Baina ez que zoze barri xaurkesten danin, ez que jentiantzako askotan txoki ziden data hori, maitasun gorroto.
Bai. Orduan, Rosalia ezagutu zenuen hor, 2016 edo izango zen. Eska Rosalia pasaugu, ez? Vale, gauzaten gau, amaitxuko gauzek zinoi, eta urrengun. Ya que se acabó el tema, vale. Zer diogu? Zer diozu? A ver, aitzi, parkatu, kari. Mostu zaitxutela, sekzinei, mostu bidalako. Hau da, malenen fascismoa. Ez, oian erena, diferentiala. Baina, bueno, barrinda. Lasai. Zeu esaten, Rosalia. Bai. Nik aldetu izut, 2016an ezagutuko zenuen, Zetanganarekin orduan aritu zen, eta horra atera zuten antes de morirme, uste dut dela, Rosalia eta Zetanganaren eskanta lehenengotako ezagunenetakoa. Eta zuk edazu, Rosalia ezautu zendun historixi bitxixe dela, edo historixa politxe dela? Ba, oso polita da, nik ezagutu nenean, ezuelako inork ezagutzen. Orduan, nik egin nuen, antzeslan bat prestatu nuen Albert Pelarekin eta Raúl Refrirekin. Vale. Albert Pela ditu zidan, eta Ferdina kontrolatu behar du, eta justu urte horretan, saiatzen ari ginen, finanziazioa bilatzen Black Izbeltza pelikula egiteko, baina, hor nahikoa, hori tarte bat nukan hori antolatzeko, azkenen urte bat egon ginela, osoa egiten antzeslan hori. Eta hor elkartzen ginen Raúl Refri, Albert Pela eta Irurok. Elkartzen ginen bere etxean, Barcelonan, eta hor nazi zen asaltzen, gure ensaiotara baitare, neska bat. Eta hori zen Rosalia. Eta hor gara isen pasaute guen Faktor X-etik? Jesus, claro, supongo. Zadinot, azitxe guen ja musika mundu, no ez? Faktor X-eko izan zen 2009 marre, edo? Nik ez nekin hori zer zen, eta hasi zen asaltzen, kontatuko dizuet, hasi zen asaltzen, Raúl Refrirekin, hasi zelako prestatzen, lehenengo diskoa Los Angeles. Vale. Raúl Refri izan zen produktorea, eta aldi berean gitarra jolea. Berari baitare, flamenko batzuk izan dizutela gero. Ostu bar dizkiogu eskuak, ez dakizar, ez diolako ondo jotzen, Osten euela generu. Bueno, asunto da, etorri hasi zela etortzen ensaiotara, gero Raúl Refrirekin gelditzeko, etortzen zen ensaio pilo batera, eta horren gelditzen egoten ginen, eta oso lagunak egin ginen. Bere Los Angeles lehenengo diskoa kaleratu baino lehen. Horren kaleratu zuenean lehenengo diskoa, horren tokatu zitzaigun, joatea ikustera lehenengo kontzertuatara, geundenean 20 persona. Que fuerte. Jebia da, Hori zoragarria da historia, ez? Gero, 40 persona. Eta eta Iruñan geundenean, Santas Pascuas Festivalen zela, horren ikustut, kizagun ginateke, 300, asko jota. Imaginan zuze, kantidad de asarin esen itzegit, eta hori. Eta behitxu boin, eske Rosaliana pasada bat izen da. Claro, orduan gero bera torri zen, justu, hori gero kontatzen, katagrakera joan ginen, gero Antoneri mazizkiuten liburu katagrakikoak, filosofia, ez dakizer komikiak, eta Rosalia ere bai joan ziren katagraketik, gizton liburu pilakin, ez? Eta errun jarraitu genuen, haremanekin, klaro, gero, orduan guari ginen Black Izbeltza pelikula egiten, eta nire zanio, Katalina kantua gustatzen zaidan pilo bat, ez? Eta zanio, guazen egitera bersio bat, eta justu gure protagonista sartzen diren, hor Gran Bian, sartzen diren Madrilen, sartzen dugu kantua. Eta egin genuen izan zen, nasketa berezi bat, Quítate de mi presencia, que me estás... baina ez naiz akordatzen. Justo, sartzen dira Madrilen, eta hor momentu batean, daudela gure personaiak hor Kallaon dagoen hotelean, eta horren zuten da, justo Rosaliaren kantua. Baina da kantu bat, bakarri daukaguna gure soinu bandan. Egin genuen berezir berak abestu zuen, eta egin genuen izan zen, kendu gitarra, eta zertu egiten organo batzuk, ora pizkate atmosfera... pizkate, hori ez, tensiodun atmosfera sortzeko dola ez, goibela, baina aldi berean baita ere, jakin behar zenula zerbait datorrela horren pelikulan, ez, soinu banda bat egiten duzuen hola lantzen duzulako, eta horren daukagu pieza bat, Rosaliarena bakarri dagoela gukaleratu dako disko batean dela Black Izbeltzaren soinu bandan. Bai, ikusi gendule Spotify, de repente Catalina en Gran Vía, esagandule baina zer dau? Rosalia, Fermin, bueno. Eta gero jarraitu duen baita harremanarekin, eta bueno, imaginaz zuiak galeratu zuen, baina gero bere El Malquerer diskoa baita ere, elkarrekin egon ginela, justo Bartzelonan Kruia Festivalen baita ere, beraz iguala talde batzu guztera, eta eroia, Motomami atera zuenean, zuzkatzen hori joan ginen ikustera. Bueno. Trato dukezu gaur egun? Eta horren bekera joan ginen ikustera, eta egon ginen beraekin, eta akizten harremanak, hori, erabakielako, bani hori egon naizela... Aziratik, eta hori bialtzen dira gizton mesu politak, eta horrela, joder, eske zu baizarela krak bat egiten duzun guztia, eta horren, karo, harremanatu behar duzen, joder, lehen zen Rosalia, baina orain zer den, eta prinsipioz jarraitzen duela harreman horrekin, eta zoragarria dela, orain digan mantentzea harreman hori. Rosalia ipatu du, badakigu harreman pila bat dituzula munduan, oroar, jende
jende askorekin. Zein esango zenuke dela, zure agendan daukazun kontaktu jebiena. Que digas tú, hostia. Famatuena. Famatuena edo... Pixuko pertsona bat. Ba, nik uste mundu guztia badakiela diez, pues, manutxa dela, baina manutxa dela, pues, anai bat bezala, ez? Bera, berarekin hasi nintzen justo, bera, izagutu nuen baita, kortaturen kamisetara ematen zuelako. Bera atera zen beranduago, hori ez, Mano Negra eta baina beno lehenago Les Karaios taldea zukan. Eta bera, 88an egin nuenean Parisen Lezeniten kontzertu bat beriguienarekin, etorri zen, eta bera talde bazela oso fansa zela, eta Mano Negra atera zenean, berik beti kamisetarekin, eta manutxau da munduan segulako personaia, ez? Eta eragia hontan lortzen duan ekartzea tokiren batera, eta, saiatuko naiz bintzate bera, noitara bintzat ekartzen duan kanturen bat egitera. Hori, hemen gelitzen da, super esklusibo. Vale, listo. Baina saiatuko naiz bintzat, bera baita atera dudelako disko, eta beritik elkartzen gara. Egongo da, fijo, etorriko da, fijo. Saiatuko gara, eta berak esan zuen, nonbaitera, saiatu behar bazen, izan bazen, anoeta baitare horrekin jartzen zelako, imagina, zer un futbol zelai bat egiteko, ez. Osea, posible da, Manu Chao, egotea zure birako kontzerturen batean, eta berak ala eskatuta, saiatuko dela, anoetakoan egotea. Berak esan zuen, anoetan berak egon. Vale, Fermin, nik galdetu nahi zut, zelen, atazu temi, gorrotoa eta maitasuna, eta aipatuko zentzurian temi, zuk zentzura bat baino geisha jaso izezuzela, eta horregaitxik ero horri keinu bat eitxarren, berrogei urte honetako ibilbideai holan ditutze zuela, zentzuriai aurre eitzen lauan markadaz. Orduan, nina inotzun galdetu, sekulo pentsauzu edo sentidu izezu zentzurian aurrin edo zentzuri jaso izezunin kikiltzi edo ostra, igual ja gatu ingona ezineik egeixa da inbeste episodixo bizizen da gero nire kontra ja ona xeño edo gatzan oie edo listo. Bai, gertatu dira gainera, baina adibidez, gero kontatu dizu eta adibidez nize krisialdi personala izan nuen anaiel eta gero, ez? Hori ezberdina da, hori da, horrek ez du zer ikusirik adibidez, hori nesaten asiarenarekin. Ni behin jateratzen banaiz eskenatokira, beldurra da nik neun ere buruarekin, baina zerbait gertatzen bazaita dola, beldur hori kendu egiten dut. Osea, beldurra ezberdinak dira, ez egite zaila den iguala saltzea, baina, asuntoa da... Ondo ari zara saltzen, ulertzen da, bai. Bordun, nik izan dudan beldurrik handiena izan da nire ondoan dagoen norbaiti gertatzea zerbait niregatik. Hori izan dudan. Ni hori izan naiz oso ondo, sorkunekin adibidez, ez, duela 24 urte adibidez, Madrien egin barri nula kontzertu bat, eramat urtipio bat eman gabe kontzertu bat, horregatik orain guizinken saldu dira 10.000 sarrera. Eta falta dira 4 hilabete, orain laiztera iragarriko dugu, zabalduko dugula dena, eta ez daki beteko dugunez, baina ikaragari izango da. Madrien, de hecho, jarraitzaile pila bat dituzu, ez? Hori Spotifyen adibidez hor dauden estaditzeketan, eta hola, lehenengoa Madrid, bigarrena México Distrito Federal. Todos de la Facultad de Bellas Artes, seguro. Pues seguro. Ez da, usoetako jendea baitare, gerri gorria ditzen zizaiona ez, onda den Fuenlabrada, Getafe eta hori ordena da, gero usoak ere, pies baiekaz, balasaina horien gentrifikatu egin da, baina, hor huertas, Madriden kriston ni beti hor egon naiz beti, eta kriston jende pila daukat, baina ez da Madrid bakarrik. Ni Andaluzian nola ezin dudan jo, horun Andaluziatik. Andaluzin ezizu jo? Eta hori? Hori erabaten debekatu dakalako, eta horren dauden aretoak eta horrela, beldur dautelako ni joaten banaiz, gero ze presioa jasuk duten. Udaletxek eramaten ditzuelako eskuineko partiduek. Partido orain toki askotan, eta Pais Valentzian ezin du jo ere. Lortu du orain, ezin dut esan non, baina lortu dut orain adidez, festival batean egon gorela Pais Valentzian. Baina bestela, ezin genuen, eta nietzako Valentzia da, toki bat, non 5.000 persona posilu daren aman, aize. Osea, beti kriston jende pila, eta non festival batean posible izango dugu, baina horrein adiez nola Partido Popular Boxekin ari diren gobernatzen, ezin dut, lortu dut Extremadura, izan da justo, iragarri eta gero jira guztia, lortu dut Extremadura nagotean, ez oso garrantzitsua da, Irunen erlagun minak denak izan dira, Extremaduratik etorritako. Euskal Herria estremeñoz beteta dago, osea... Are gehiago, kortaturen lehenengo maketa, lehenago entzun zen Extremaduran, Euskal Herria baino. Bueno, Irun bai. Baina izan zebatez Irun, gero San Ferminietan, zenbait lagun, eta gero Bilboko aste nagusian lagun bat ibili zela kopiatzen maketa. Baina tarte horretan,
Extremadura joan ziren, gure lagunak, beti joaten zirelako udan, beraien arbasoen herrietara, eman zuten maketa, eta Extremaduran egin zen oso ezaguna, kortatu. Ze ona. Eta oina adibidez, ezin joti, Meridan lortu dut. Merida dela, nire hiriburu baita ere oso garrantzitsua, baur egon nintzelako Manu Txaurekin egin nuenean gira, jaiala ikatu bezpez 2002an, baur egon nintzen jotzen bi egun jarraian, gero nire gira propio baita ere egon nintzen, Naiz eta, kiston iskan biak egon, polizia etorri zelako, egurtzera jendea sarera, Da zu gorzik, eslan sentitzen zau zer? Beldurra da hori, baina nidez, etorri ziren jartzera bomba bat, Barcelonako kontzertu batera. Serio? Ari zinean banuki manipulatzen, orduan, oia presion bat zen, orduan, deflagrazio bat egon zen, estanda txiki bat egon zen, eta errezitzaizkien eskuak, gero, gero, ermazituzten gartzelara, lau ez dakitzen bat urteko zigorra, baina, bere alakaleratu zituzten, beti bezala. Hau ze urtetan? Hori izan duzen justo, 2001an, hemen Galindoren ere ospakizen egin gonen. Apuntaute dukeuz, amen. Galindo izena hortik daukagu, bai. Apuntaute dukeuz. Galindo, gatito lindo. Baina, suposatzogu, badakigu askoz geixe hiltzen dile, baina deukoz apuntaute Galindo generalak negugorriak taldea salatu banaku. Egun karixan, babesa, adirazi zenduneku, musikasari batzutan, Nikor alusina baina bala, zedanak txistuke hasi, eta adibidez nik aldetzot momentu hortan, zelan sentitzen zai, gotez ez tenari xo gaina, mundozu txistuka azteatzu, nik ez gezingo neuk isaurre inigoera horri? Hor, handik gertatzen dena da, konbikzio handiarekin zoazenean, zu ere bai, olako egoera baten aurrean handitu egiten zarela. Arrotu edo. Arrotu. Bai. Osa, nire emaziaten zaria, eta zariak zoak izton piso, esan zuen, bai, betxistu, baina dubiltzen badan horbait, lehenengoa jasotzen du hemen sekulako hori. Osa, jata burua hautsi. Osa, ez urbildua espada, horrela kasuen horria. Torrun ba, oso zen zu adrenalina bat, gaur nijoan nintzen Martxelo Otamendirekin. Martxelo Otamendi zegoen ere ondoan ez. Torturatu eta gero. Bai. Oendikan batzu justo hori, ez, Osa, benetan izan zela oso lasgarria izan zen, horretatu zen, ez? Eta hor mani banindoan, eta bere ondoan zegoen, eta horren gelitu ginen gainera, hori ez, hiru artean hori polita izan zen, Amaia Zubiria, Benito Letxundi honi. Norbaiti matemazioten zaria, deikatu berzion eunkariari torregatik hor zegoen, Martxelo Otamendi baita ere, ez? Baina, ni hori egin nuen, eta gero gainera, atera nintzen handik, gero, esan bari zuet ze polita den hori, ez? Artista guztiak, ez? Guztiak ez, baina gehienak, txistuka, Horru, sartu nintzenean, bambalinen artean, nukala, oraindik saria horrela eskutan zanuen, hemen kontuz, ez? Langile guztiak etorri ziren, haupa Fermin. Langile guztiak hor zeudenak, argiekin, ez dakiz, haupa Fermin mekaguen dio zurekin gaudela, ez hemen dago, klase langilegoa, nirekin dago. Joan nintzen, Martxelo Otamendirekin, aira zan nire Martxelo dijo, Martxelo sentitzen dut, baina bera, hau atera da, nire nuen bestera batean atera, eta esan zian, lasai Fermin, ditu diate, karo, zuzenean ematen ari ziren telebistaz. Claro, hori momentu zuzein nemozan. Hori momentuan ari zen, eta horren Martxelo esan zian, lasai, deitu dalako telefonos redakziora, bazikitelako nimen nengoela, eta esan diate, kristona izan dela. Ez que kriston momentatu izan. Baina nire atera nintzen, esan, ze desastre. Egun karixan nik ise jantzitxe, bi potroaz, eta danak txistuk, da zuo. Alua zerbitzatzen. Bai. Ez que tal cual. Bai, itzen zen, hori momentuan ateratzen zaizu hor, eta... Baina psikologiko kistotzu, Bai, gero, badago desgaztik karagarria, eta ni joan nintzen ari bidez, ni hori nedakat, dezitzen zaioz artrosis, baina ni artrosia bere bai hasi nintzen jasotzen, izan zen justo 2004an paretutako presio guztiaren gatik. Kontzertu guztietan mehatxuak, poliziak. Ez que derrigoren bitzu. Ez dakiz zer. Eta hor, bukatu zenean gira, joan nintzen, eta nik esan nion medikoari, eski kiston mina daukat, atzetan, zen hor da, artrosizateri. Ez da posible, oso gaztea nahi zen, horren gaztea. Berrogei urte dituzu. Eta hor, horrein hirurogeita bat, berrogei urte dituzu, ez horren gaztea. Eta gainera ni jarretzen zaitu. Eta hori pairatzen duenak, bero eritiaka ondoio fisiko bat. Era adibidez, Black Beltza Goia sarietan nominatua zegoenean ere bai, hor nominazioagatik eta, animazioaren onarpen horrengatik ere, movida. Osea, kriston egurre eman zizueten horregatik. Hori izan duzen ikaragarria, eta gainera, bitxia, ez? Ez zutelako ezer esan, ez? Ez segolako ezen ateratzen ari, eta gainera, imagina zazue, gala horretan genukan Antonio de la Torre aurkezten zuela. Ariadna Gil baita ere, Antonio de la Torre lan egin zuela, Black Beltza bai hainoan. Ariadna Gil baita lan egin zuela pelikulan, baita ere, gero entregatu ere zuela sari bat. Gero, kiston jende pila, gure ezaguna gero iratiko jendearekin gainera gunden. Claro, egia da. Baina gu, horreko gune, zegoen
Maite Mursego, kiston jende pila, Maria Cruzank baita ere betak zuela ahotsa justo Ainoarena. Orduan, gu joan ginen horra aurreko gunean, egin genolako gainera, claro, ni ezagutzen dut asko Sevilla. Eta ni hor Alamedan mugitu izan naiz, eta kontzertuak eman izan ditut, Kriston Lagun pila taldeak, Reincidentes daude. Hor dago, Raimundo Amador, dela super laguna baita ere, egin izan ditula gauzak elkarrekin, eta orduan, joan ginen aurreko gunean egitera aurkezpen bat, La Fuga, liburu dendara. Pues ja zukaten dena prestatuta, eta egun horretan atera ziren. Baina prentsa aurreko bat egiten udaletxearen aurrean, Goia buru handi pilo bat zuen Sevillan denetan jarri zieten pankarta bat, Muguruza filoetarra. Hainbesterako la alfombra roja de la sangre. Zesatu zu, a ver. Gaztelaniaz kartelak. Baina justo ailegatu ginean, Jon eta Bio, bikotek idea eta Bio, joan ginen aurreko gunean, joateko La Fuga toki horretara, eta alertu behar zutera toki horretan. Joan ginen, claro, ni gainera ezagutzen dudanez Sevilla, bikotek idea esan, joan gara paseo bat egiten hoteletiko ez dakizen, bai zeratu duru. Etorri ziren gure bilakotxe batean, hori ez futbol zelaiko batzuk hori biriz antifak eta horre prestatzen seguridad antifasista. Bai, ostras. Bai, osea, punto horretan aino. Eta gala eta guzti barruan gundenean, claro, bastela etortzen badira hor bifurron eta amar descerebratu horiekin. Hori, antolatu izan genuen, defensa antifasista, baina ala eta guzti ere bat sartu zen, nire nintzen konturatu, baina hori zudera, segura bat ere pare bat barruan sartuta, pues haber zegoen, hori ez, lehertzera zetos, iragarri zutelako lehertzera. Turma zegoen tipo bat, holako edabide fascista batena, eta sartu zen GoPro batekin. Momentu batean, zegoen dena grabatzen, ez da momentu batean, hurbildu zen ere gana, eta hor zegoen, seguridadera ditzen dugu, baina dira lagunak, osea, dira antifa, baina jendea prest dagoena, erne daudenak, orduan, konturatu zen hurbiltzera izela, eta pentsatu zuen, ezekien kasetaria zenik, pentsatu zuen, labaina sartu behar zidala. Eta orduan, joan zen, harrapatu zuen horrela, eta zuen, eta bota zuen, kriston jende pila zuen, eta jendean artean bota zuten horrela, kanporaino, bota zuten, ez? Eta orduan, klaro, nik ituen zer piratuta, eta orduan, hor zegoen batek esan zuen, tranquilo, Fermín, que ha salido bailando el sarri-sarri. Eta jende guztia, eta orduan, tensio guztia puskatu zuen. Gero, ederre izan zen, joan ginelako Alamedara, eta orduan batean, baina, klaro, joan ginen kuadria bat baien 50 lagun, eta taberna guztitan, hemen Muguruzak ez du ordaintzen, hemen Muguruza dago konbiatuta. Itzela. Ez que da, maitasun eta gorroto, ez da erdibideko. Eta maieran, bagu izaten genuen, ja esan genuen, guazen, ari garela kiston boskorren apatzen, eta bihar, egon bar dugula alfombra gorrian, eta berriz ere torriko dira. Claro. Eta horren, ja hurrengo gunean alfombra gorrian, etorri saiatu zirela kasetare batzu hor ez dakize, baina eman induan ja oso prestatuta, eta ez egon behintzat eraso fisiko hori, eraso dialektikoa bai, baina fisikoa ez. Ja. Vale, zure ganako epaiketa hori, zergatik da? Osea, esan nahi dut, zurekiko gogo hori edo tal? Iritzi xemoto zulego suposatut, ez? ¿Qué pasa? Bai, oso markatuta nagoelako hasieratik gan, ez? Politikoki? Politikoki. Claro. Iritzi, oza, guztitxeza. Eta horren alde batetik dago, Euskal Herrian, eskera bertzarekin, lerromatuta izela, baina gero, kanpo aldean ere bai, mugimendu antifekin, mugimendu guztiekin betare, harremanatu naizela. Bai. Eta horren badibes... Eta minorixa danakin. Eta minoria guztiekin, ez? Bai, etorteate gogora, itziarri tuñon kasu, berabe minorixa askoaz juntetan dala, eta apoio mototziela, eta gero berabe ikusi zendaz lan, kendutzi esan pilo bat kampaina gauza, hori, guzte harren. Itzi tuñon esan bar du, gainera, ez? Hori ze miresmena, ez? Diogun jende asko kemen, gero, txuezen duzuna, gorroto eta modioa, ez? Baitere, bera enkontra daudenak, hor, egongo dira saunda, ez? Egozan bebai, La Casa de Papeli boikota. Bai, baina ezin izan zuten ez ere egin. Entrevistaren bigarren partarekin bukatuko dugu, eta ja, amaitzen joateko, entzularen galdera, entzun egingo dugu. Osondo. Bueltan, oiane, bueltan. Entzulearen galdera. Orduan, azkar, entzularen galdera entzun gau, eta Fermin erantzun bigu labur minutu bat. Behar dut minutu bat gari. Bai, karo, ni hemen gustora nagoenez. Claro, eta geu oso. Baina, a ber, ia. Munduko edozin pertsona aukeratu izango bazenu, gaur eguneko historikoa, famatua ez ezaguna, nor gonbidatuko zenuke afari batera. Daukat sekulako sortea, personai historiko hori oraindikan bizirik dago. Bizirik ez dagoena izan barko litzateke. Ez, izeleike bizirik hilde nahi zunen. Bizirik dagoela eta da Angela Davis. Angela Davis noa etorri zenean Euskal Herrira, jalen hau ezagutu nuen New Orleansen, baina, karo,
nik esan nion, pero zo, bueno, horrelako sekon lain batean, eta, baina, zor Angela Davis dakit zer, eta honon, Ikusi guzti argazkixe du ez zuenak Googleen. Eta gero etorri zenean ona, tokatu zizaren niri arduratzea, gero egin genion, hemengo musikari askoren arteko omenaldi bat kafean txokian, eta beraintzako izan zen hori karagarria, gero Bartzelona negaiz bitan, eta hori azkenekoan etorri zela baita ere berriz ere Bartzelonara, berriz ere goneiz berekin, eta hartu zuen bazkaltzeko ordu bat gurekin bakarrik egoteko, eta dudari gabe Angela Davisekin partekatzea afari bada zoragarria. Nork ez luke egingo, klaro. Eta horren sekulako sortea daukat, hori ez, laguna garela, eta hori berekin partekatzea ni baino 20 urte dauzka, eta horren alden guztietan berarekin geritu garentzateke, bazkaltzeko afaltzeko edo egoteko egonean. Ondo, Fermin. Oparitxo bat daukagu zuretzako. Ai, gixe, regalo duko zuzako. Bai, jake etorri zaren, eta joe. Oiuratzen ari zara. Ja, pixkapai, ez? De repente. Jake etorri zaren! Eta zuri, elkarrizketitzeko plazerra alkigur. Bueno, ja guzteatzun, Fermin. Ez da beste munduko ezer. Benetan zabizeko eta zatxo. Zure... Bueno, eta eskerrik asko Fermin, zoragarri egin duzu, asko posten gara zu hemen eukitzeaz, guretzako superprivilegio bat da. Plazero da kasetari mon, zure moduko personaje bat elkarrizketatzi, benetan zabiz etorti. Bai, personaje, baina idolu eta makini. Eta hoxe, Fermin, benetan eskerrik asko zuei, nire bai super gustora, nintek hemen beste bihortuz. Bai, ikusi dugu. Bai, transmitiduzkuzu, bai. Vale, animo denarekin, zoragarri joango da dena, eta gu hortxe gongo gara zu ikusteko. Bikain, eta zu apoietako. Kontzertuetan. Bai. Eskerrik asko entzuli bai, jarraitzu YouTubeen, esare sozialetan, badakizue iruzkindu arpidetu, Fermin bai, bere kontzertu, eta movida danak, osake, datorren astera arte. Anoetan egongo gara denok. Aupa, Anoeta! Aupa, hostia, Anoeta!